Euskal Herria nire amalurra da, bihotzez maite dudan herria. Lurralde magikoa eta aintzinakoa, edertasun hunkigarria duena. Gustoko dugu pentsatzea gure herriaren historia misterio handia eta argitu ezina dela. Historia erromantikoa, sinesmen zaharrez bildua, izen eta data zehatzik gabea. Baina hori ez da historia. Hori herri baten mitologia da. Ia bizitza osoa eman dut Euskal Herria aztertzen eta Euskal Herriaren historia eta kultura ikertzen. Euskal historiaren eta kulturaren garai ilunenetako zati garrantzitsu bat Erdi Aroko monasteriotako harrizko hormen artean kontserbatu da. Orain dela 1000 urte, Europa osoan iluntasun kulturalean, indarkeria feudalean eta deabruari eta jainkoaren zigorrari zitzaien beldurrean murgilduta zegoenean, abadia hauek argi izpi bakarrak ziren ilunpe hartan. Mende ilun haietan, milaka euskaldunek, gizon zein emakume, mundutik aparte bizitzea erabaki zuten, eta hala, monasterio haietan gogo eta isila, irakurketa, lanxeak eta batez ere, otoitza izan zuten jardunbide. Betiereko otoitza errezitatua zen kantatua izan zen haien ekarpen nagusia, ezinezkoa zirudien helburua lortzeko, mundu bekatariaren salbazioa. Ze presentzia izan zuten Erdi Aroko monjeek Baskonian? Eman alzioten zerbait geure kultura propioari? Zer aldatu nahi izan zuten eta zer lortu zuten aldatzea? Galdera horiei erantzuteko bidaia bat egitera gonbidatu nahi zaituztet. Euskaldunon historia berri bat elkarrekin aurkitzeko, kondaira faltsuetatik eta mito zaharretatik harago. Baskoniako historia bat kontatu nahi dizuet. Hemeretzigarren mendean, asko zabaldu zen kondaira erromantiko baten arabera, Europako eliza gehienetan biztanle guztiek beilan pasatu zuten 1989 urteko urte zaharra, miserere kantatzen, konbentziturik baitzeuden, 1000. urtearen egun sentian munduaren azkena iritsiko zela. Gaur egun kontu jakina da, 1000. urteko beldurraiek Europako Erdi Aroko historiaren mito klasikoak besterik ez direla. Seguruenik Baskoniako biztanle gehienek ez zuten sekula jakin 1000. urtea iritsi zela. Behar bada, Don Emiliagako edo Albeldako fraide jantzi batzuek bakarrik izan zuten interesa munduaren azkena noiz iritziko zen jakiteko, beatoetako miniatura apokaliptiko izugarri haiek kopiatzen zituzten bitartean. Azken judizioa gertakizun erreal eta hurbila zela sinetzirik, eta bekaturik egin zuenak infernoko zu eta tortura eternalak jasan beharko zituela jakinik, Erdi Aroko gizon emakumeak atsekabetuta bizi ziren. Izan ere, nor ez da bekatuan erortzen bere bizitza osoan.
Erdi Aroan ihesbide bakarra zegoen bekatutik libratu eta infernuko sufrimenduetatik salbatzeko. Mundu bekatariaren tentazioak bazterran utzi eta monasterio batean sartuta bizitza jainkoari eskaintzea. Hala nola Baskoniako garrantzitsuena izan zen Leireko monasterio honetan. Baina fraide edo moja joateko sakrifizioa etzegoen pertsona guztien esku, eta gainera, etzen batere egokia biztanle guztiek bizitza osoa otoitzean bakarrik ematea, lanik egin gabe edota familiarik osatu gabe alegia. Izan ere, hala gertatuzkero, gizateria galdu egingo zen. Gizarte laikoa osatzen zuten gerlariek eta nekazariek haien eguneroko bizitzan ezin zioten iskin egin bekatuari, eta beraz, bide bakarra fraidei lurra ematea eta diruz laguntzea zen, otoitzaren profesionalek haien narimen salbaziorako erreza zezaten, haiek oratoreak baitziren. Gazte bakar bat ere etzen fraide sartzen aberasteko asmoz, baina bestalde egia da monasterio handiak bilakatu zirela garaiko erakunderik boteretsuenak. Gerlariek, etengabeko, bekatuzko eta bortxazko bizitza zeramatenek, hil aurretik, izuturik, ezpataren bidez irabazitako lur eta aberastasun ugari ematen zizkieten fraidei beliatoreak edo gerla egileak ziren, haien lanbideagatik. Nekazari txiroek berriz, euren lanarekin ordaintzen zieten eta lurraren uztarekin elikatu. Laboratoreak ziren haiek latinez, hau da, laborariak edo nekazariak. Horixe zen ezarritako hitzarmen soziala eta funtzioen banaketa orain dela 1000 urteko Europa feudal eta kristau guztian, bai eta orduko Baskonian ere. Eta egia esan behar bada, bikain funtzionatu zuen denbora batez, eta kristau gizartea hazi egintzen eta aurrerapena izan zuen neurri batean. Fraideen jatorria eta haien eragina Baskoniako ingurune kulturalean Erromatar inperioaren azken urteetan hasi zen. Hasiera hartako fraideak ermitau bakartiak ziren anakoretak eta hirietatik alde egiten zuten bekatuaren entretenimenduetatik urrundu eta jainkoaren gandik hurbilago bizitzeko. Horixe bera egin zuen 5. mendean Felix edo Felices Errioxarrak Bilibioko haitz hauetako leizeetara Ebro ibaiaren azken arroilaren gainera bizitzera etorri baitzen. Bide bera hartu zuen garai berberean Nursiako Benedikto Erromatar noble gazteak, Subiako mendiaren labarretako leizeetan topatu baitzuen babeslekua. Bien arteko aldea da, San Benediktok jokabide erregela bat idatzi zuela eta milaka fraidek bete zutela, Beneditar izena hartuta. Hori delata, bizimodu monastiko katolikoaren aita eta sortzailetzat joa izan da mundu osoan. Bilibioko San Felicesen jarraitzaile garrantzitsuena Emiliano izeneko artzain bat izan zen. Antzina, Listerzios izenez ezaguna zen mendilerroko mendigailu hauetan aurkitu edo zulatu zuen bere leizea, bertan urtetan eta urtetan otoitz egiten aritzeko. Gaur egun, Don Emiliaga izenez ezagutzen dugu eta mendi hauei Demandako edo Arandioko mendilerroa esaten diegu. Kukuilako Emiliano era zetikoan bizi eta markada luzeetan otoitz egin zuen kobazulo hauetan. Eta bertan lurperatu zuten hil zenean, 6. mendearen amaieran. Emiliano etzen izan monasterio bateko erregela idazteko bezain jantzia, baina haren bizitza eredu izan zen. Jarraitzaile askok miresmenez ikusten zutenez gero, leizezulo hauetara etorri ziren santua bezala bizitzera. Erromatar zibilizazioa miltzen ari zen, eta kaosaren erdian askok salbazioa lortzeko bizitza eredu berri bat edo gidari bat bilatzen zuten. Kukulako Emilianoren jarraitzaile gutxi batzuek eutsi egin zioten komunitatearen proiektuari bisigodoen erreinaldian.
eta ez zuten iparralderantz ihes egin musulmanek eskualdea konkistatu zutenean 714. urtean. Islamiar kalifa herriak errespetatu egiten zituen zergak ordaintzen zituzten fededunak, baldin eta espazuten Ala eta bere profeta Mahoma iraintzen. Hori delata, Donemiliagan monasterioaren eta haren domeinuen gaineko dokumentu bilduma aparteko bat gordea izan da etenik gabe 8. mendetik aurrera. Bilduma hori Becerro Galicano izenez ezaguna da eta EHUko ikertzaileek edizio digitalizatuan argitaratu dute. Baskoniaren historiari buruzko eta euskararen hedapenari berari buruzko lehendabiziko datuetako batzuk biltzen ditu. David Peterson doktorea Burgosko Unibertsitateko Erdi Aroko historiako irakaslea da, eta Kartulario Galicanoaren edizio digitalaren arduraduna eta sustatzaile nagusia izan da. Dokumentu bilduma horretan Baskoniako historiako etapa ilunenetako bat berreraikitzen lagunduko diguten datu zaharrenetariko eta garrantzitsuenetariko batzuk daude. David, zer da Kartulario Galicanoa edo gaztelaniaz Becerro Galicano deritzona? Liburu bat da. Uste dut ikusi duzuela irudiren bat. Becerro gaztelaniaz... Animalia bat da. Bai, horixe, animalia bat da, txala. Liburua egiteko hiltzen zituzten txal errukarriak. Pergaminoak egiteko. Hori da, ez dago paperez egina, pergaminoz baizik. Horretarako erabiltzen zituzten txalak. Gaztelan, kartularioak izendatzeko erabiltzen zuten hitz hori. Kartularioa monasterioetako liburu propio bat zen. Monasterioaren jabetza eskubideak biltzen zituena. Jabetza eskubideak horiek alditu Kartulario Galicanoak? Bai, horiek ditu nagusiki. Eta norenak ziren dokumentu horietako jabetza eskubideak? Monasterioarenak. Zer nolako eragina zuen Donemiliaga kukuilak oroar, eta Baskonian zehazki, noraino iristen ziren bere lurraldeak? Bermeon, Bizkaian, ondasun gutxi batzuk zituen. Lopitzaroko konde-kondesei esker. Baina ez Araban, edo beste toki batzuetan bezain beste. Ondasun asko zituen Araban? Izugarrizko boterea zuen Araban. Gipuzkoan baina ondasun gutxiago zituen. Bat bakarrik Astigarribian, Gipuzkoako ekialdeko mugan. Astigarribian? Debabarrenean. Gipuzkoan ondasun asko espazituen ere, 10. mendean, Burgosen, Bureba herriskan, Gipuzare izeneko herri bat agertu zen. Gipuzaren herria. Gipuzare? Horrela deitzen zieten Gipuzkoarrei. Hori da aipamenik zaharrena? Gipuzkoari buruzko lehen erreferentzia da. Gipuzkoaren existentziari buruzko lehen erreferentzia, uste genuen 11. mendekoa zela erreferentziarik zaharrena? Nafarroan ere ondasun batzuk zituen. Ez zen Donemiliaga kukularen lurralderik indartsuena, baina ondasun garrantzitsuak zituen. Adibidez, Maastiak Lizarra inguruan eta Nafarroako herriberan. Ausartzen zara zure hipotesia apur bat gehiago zehaztera? Noiztik existitzen da, ona zuk hitzez esandakoa, euskal hiztunen kopuru handi bat, mojak eta mojeek barne. Ebro garaian 10. mendetik, Donemiliagako glosen aurreko denbora batetik edo, behar bada lehenagotik. Hasteko Donemiliagako glosak ustez 11. mendekoak direnak euskararen jatorriaren munduko errekortzat hartzen ziren. Orain gehiago zehaztu da Menendez Pidalen lanei esker, eta adituek uste dute 11. mendekoak direla. Baina zorionez, ditugun datu ugarien arabera, ematen du askoz lehenago bazegoela euskal hiztunik hemen. Askoz lehenago? Bai, dokumentazio asko izaten hasten garen garaian, 10. mendearen hasieran, jada ikusten ditugu euskal izenak dituzten monasterioak. Bazen bat Burgostik gertu, Faran Luzea izenekoa. Faran Luzea? Gainera monasterio garrantzitsu bat zen. Jada 10. mendearen hasieran, ondasunak zituen 40 kilometrora iparralderantz, Bribieskatik gertu.
Ez zen ez fundazio berri bat, ez garrantzirik gabeko monasterio txiki bat. Eta hori jada 10. mendearen hasiera. Beraz, lehenagoko errealitateak irakusten dira. Seguruenik 9. mendekoak. Logikak dio, 9. mendetik gutxienez, bazeudela euskal hiztunak. Zehaztu dezagun gehiago, eta lehenago? Lehenago zeuden zehaztea zailagoa da, ez baitaukagu dokumentazio asko. Lehen esan dudan bezala, 8. mendeko testu bakar bat daukagu. Zein da? 20 mojaren itun bat da. Gaur egun San Miguel de Pedroso izena duen herri batean, Tiron ibaiaren ertzetan. Komentu bat sortzekoa. Eskerrik asko, David. Eskerrik asko zure lanagatik eta ahaleginagatik. Zure ahotsarekin oraindik azentu galestarra duen ahots horrekin argi eta ozen entzuten da. Lur hauetan monjeen ahots zarra. Eskerrik asko. Zuri. Uste izan dena baino askoz lehenago, 749. urtearen udaberriaren hasieran, musulmanek Hispaniako lurralde hauek denak konkistatu eta handik 55 bat urtera, hainbat eta hainbat emakume ausart, Tiroi ibaiaren Burgosko haran honetara etorri ziren monasterio bat sortzeko asmoz. San Miguel de Pedrosoko monasterio hau Gaztelako lehendabiziko emakumezkoen monasterioa da. Emakume haien izen askoren euskal jatorria nabarmena da. Baina 8. mendeko euskal moja haien aztarna Tiron garaiaren bazter guztietan gorde da. Uretan gora iturrietaraino eginda, moja haiek azindak bazkatzera eramaten zituzten inguru haien izenek oso garbi adierazten digute jatorri hori. Ezkerrako etxolak, handik dator nire amaren familiaren abizena, Urbion ibaia, Zeleikua mendilepoaren soroak, Iturbero erreka epela, Altuzarrako ur jauziak eta Larre ederrako soroak. Paisaiak berak erakusten digu euskal jatorri hori mojaien ahots galdua entzuten saiatzen bagara. Donemiliaga Kopuliako monjeen komunitatearen garairiko paroena, Iruñeko erreginek 10. mendean eskualde honetatik musulmanak kanporatu zituztenean izan zen. Nafarroako erreginek Donemiliagako domeinuari egin zizkioten opari ugarien artean, bazen San Miguel de Pedrosoko monjeen antzinako monasterioa. Tota Aznaritz, Iruñeko erreginak eman zuen laguntzarik handiena Donemiliagako monasterioa berreskuratzeko. Hementze datza ehortzirik 958. urteko harrizko sarkofago honetan. Tota, Antxo Gartzeiz erregearekin ezkondu zen. Erregeak Ximeno dinastia sortu zuen eta haren itzalean bizi izan zen hasieran Tota. Baina alargun eman zituen 33 urteetan, erregina ama moduan gobernatu zuen, eta Hispaniako politikako arbitro bihurtu zen, bere seme-alaben ezkontzaitunak nahieran baliatuz. Tota Baskoniako historiako emakume ahaltzuenetako bat da, eta bere gorputza Donemiliagako monjeen otoitzen bidez babestu nahi izan zuen. Honako hau da Nafarroako Tota erreginaren epitafioa, 12. mendean berritua. Honela dio. Regnum prelate Navarrae sunt tumulate. Tota, fide plena, noc nec Elvira eximena, hic son 3 regine tumulate sine fine, requi sine fine. Amen, Jesus. Hau da, itzulpen librean, Nafarroako errezumatik hemen daude ehortzirik Tota fede osokoa, ez Elbira eta Ximena baino gutxiagokoa. 3 erregina hauek aurki dezatela bakea azkenean. Amen.
Nafarroako erresumak agindu zuen 2 mendeetan izugarri handitu zen Donemiliaga kukulako monasterioa. Fraide kopurua biderkatu egin zen eta haren domeinu eremua izugarri zabaldu zen dohaintza berriei esker. Hala, Arabako lurralde osoa eta Kantauri itsasorainoko lurraldeak bereganatu zituen, Busturiara eta Bermeora iritsita. Dokumentu horietako bakar batek 1025 urtean idatzi zenak eta De Ferro de Álava izenburua zuenak, Arabako lautadako herriek golde hortzekin ordaindu behar zituzten zergak biltzen ditu. Bertan, 300 herriren izenak biltzen dira, denak ere mendebaldeko euskara ederrean idatziak. Fraideak gero eta baliabide eta jabetza gehiago pilatzen zijoazten, eta beraz, kontabilitateko lehendabiziko erregistroak asmatu behar izan zituzten, ondasun haien administrazioa ondo eraman ahal izateko. Horretarako, zehaztasun handiz idatzi zituzten historian lehendabiziko aldiz gure herrien euskarazko izenak. Donemiliagako monasterioak ondasun asko zituen euskal eremuan, eta gainera, bertan 10. eta 11. mendeetan fraide izan ziren askoren jatorria ere euskal eremua zen. Beraz, euskara zuten ama hizkuntza. Horregatik, sermoiak prestatzeko erabiltzen zituzten kultuko liburuen horri ertzetan ohar laburrak idatzi behar izaten zituzten. Latinez ageri ziren hitzen esanaia haien ama hizkuntzan azaltzeko. Eta ohar horiek glosak deitutakoak Nafarroako erromantzean eta gutxiagotan euskaraz jarri ohi zituzten. Halaxe sortu ziren Donemiliagako glosak eta hainbat urtez jo dituzte gaztelania idatziaren jatorritzat. Gaur egun ordea frogatuta dago baieztapen hori ez dela zuzena. Hitz egiten zuten hizkuntza hori ez baitzen gaztela sortutako aintzinako erromantzea. Beste erromantze bat baizik. Pirineoetan sortua eta ohikoa Nafarroan. Donemiliagako fraideek euskaraz ezagutzen ditugun lehendabiziko esaldiak idatzi zituzten aditz eta guzti, ezpaitziren izen soilak edo hitz solteak. Oso esaldi laburrak, gaur egun nekez ulertzen ditugunak. Halaxe diote. Izioki dugu. Latinezko gaudeamus aditzari dagokio eta beraz, haren interpretazioa pozten gara izango litzateke. Arabako euskara ezezagun batean. Edo, guek ajutu ez dugu. Zein da haren esanaia? Guk ez dugu doitu? Hizkuntzalariek poliglosia edo multiglosia deitzen diote komunitate edo lurralde berean hainbat hizkuntza batera hitz egiteari. Eta litekeena da, Donemiliagan duela 1000 urte aurkitu dugun multiglosia egoera berdina, edo are korapilatxoagoa izatea Pirinioetako mendebaldeko mendietan kokatuta dauden monasterio handietan. Ia inork ez du zalantzan jartzen, bertako fraide askoren ama hizkuntza erronkariko euskalkiaren antzinako aldaeraren bat izango zela. Eta euskal izenez beteta dauden Jazetaniako mendiotan 16. mendera arte iraun zuen. 9. mendearen erdialdera Siresako monasterioan gertatzen zenaren hainbat xehetasun ezagutzen ditugu. Eulogio izeneko apaiz oso jantzi baten korrespondentzia ezagutzen dugulako. Eulogio, Kordoba musulman eta kosmopolitatik zetorren eta Akitaniarako bidean San Petriko fraideen apopilo izan zen. Kordobako Eulogio harritazur geratu zen Nafarroako monasterioetako fraideen maila intelektualaren aurrean. Eta are harrituago geratu zen, Kordoban bertan ere etzeukaten oinarrizko liburu klasiko batzuk topatu zituelako bertako liburutegian. Eulogioren adierazpen horiek erakusten digute, monasterioak Europa kristauaren goi mailako kulturaren azkeneko babesleku bilakatu zirela.
Monjeen bizimodua oso erakargarria izan zela. Bere garaiarekin konprometituta egon eta jakin min handia zuten pertsonentzat. Iruñeko erresumara 858an egin zuen bidaian, Kordobako Eulogio Leireko monasterio honetara ere hurbildu zen. Zenobiun Legerense deitzen zion. Eta berak kontatzen duen moduan, gizaseme bikainen komunitate bat aurkitu zuen. Eta zeinbait egun eman zituen bertan, liburutegiko aleen artean. Bederatziehun eta hirurogeita hamaseigarren urtean, Iparreko kristau erresumen aurkako Almanzorren presioa puri-purian zegoenean, Leireko moja talde batek sortu zuen lehendabiziko emakumezko monasterioa Errioxa garaian, Castroviejon, Donemiliaga kukulatik 15 kilometro eskasera. Iruñeko errege erreginek monarkia bisigodoaren legezko oinordekotzat aurkezten zuten neuren burua albeldako eskuizkribu honen miniatura zoragarrietan ikusten dugunez. Eta haien babesa ezinbestekoa zen monasterio handiei eutsi ahal izateko. Baina trukean, fraideek zerbitzu handiak ematen zizkieten bai bizi ziren bitartean, bai hil ostean ere. Liburu honen izenburua Kronikon Albeldense da, eta Albeldako San Martingo monasterio desagertuko fraideek idatzi zuten. Errioxa 50 urte lehenago, 1963 urtean konkistatu zuen Iruñeko monarkia goratzeko idatzitako liburua da honako hau. Hispaniako erresuma guztien artean kontserbatzen diren errege erregina senarremazteen erretratu zaharrenak dira. Baskoniako monarkia goratzeko irudi berritzailea da honakoa. Baina fraideen kodesak baditu beste kultura arloko berrikuntza batzuk ere, balio izugarrikoak eta ia ezezagunak. Zenbaki indo-arabiarrak batetik 9 eskuinetik ezkerrera ordenatuta arabieraz idazten den moduan. Mendebaldeko Europan lehendabiziko aldiz agertzen dira zenbaki modernoak dokumentu honetan. Baskoniaren hegoaldeko mugako monasterioetan hizkera unibertsal berri baten loraldia ezagutuko dugu. Zenbakien hizkera. Europako lehendabiziko iraultza digitala da. Errege-erreginek sustatutako Zenobio handiez gain, 10. mendean 100 monasterio ere eraiki zituzten Baskonian, eta denek izan zuten funtzio garrantzitsua eskualdean gertatu ziren eraldaketa erlijiosoetan eta truke kulturaletan. Gaur egun, akulturizazioaren eragile esango genieke. Baina gogoan izan behar da ia guztiak oso komunitate txikiak zirela, familia mailako komunitate xeheak eta oso gutxi irauten zutenak. Gehienak desagertu egin ziren. Noiz edo noiz nekazari komunitaten parrokia txikiak izatera iritsi ziren eta sarriagotan landa eremuko baseliza bihurtu ziren. Hemen harrizko leiho hau gorde dute eta bertan dago idatzirik 1000 urtetik gora dituen inskripzio hau. Sanctius habas qui edificabit hac. Hau da, Antso abadeak hemen eraiki zuen hau, eliza hau alegia. Dena hatze azperendun asko zornitua, garai hartako euskera bezalaxe. Habas eta edificabit. Lamikizko San Joan baselizak behar bada monasterio bizitza laburra eta fraide talde txikia izango zituen. Baina Donemiliaga kukulako dokumentazioak Bizkaian monasterio handiagoak zuzendu zituzten beste abade batzuez hitz egiten digu.
10. eta 11. mendeetan, garai hartako gerlari nagusien familia guztiek, baita Nafarroako errege familiak ere, bere biziko alegina egin zuten monasterioak eraikitzen. Helburu bakarra etzen espirituaren kezkak baretzea, lurralde antolatzeko gobernu honeko ekintza ere bazen. Aran bakoitzean monasterio bat sortzen saiatzen ziren eta trukatu egiten zituzten edo erentzian uzten zituzten haien ondare pertsonalekoak balira bezala. Edozein jauntxok txikia izanagatik eduki nahi zuen bere familia monasterioa. Honako hau Altzo Azpiko Salbatoreko elizataria. Bertan neurtzen zuten herritarrek Joakin Elizegi, handia ospetsuaren altuera, eta bertan topatu dituzte haren ezurrak. Baina orain 1000 urte, hementxe zegoen eraikita Ollazabalgo Salbatore monasterioa. 1025 idatzitako pergamino batean, Gipuzkoako Jaun Gartzia Azenaritz eta haren emazte, Galia, hementxe bertan, elizatari honetan elkartu zirela ageri da idatzirik. Inatrio Sanctorum Salvatoris, fraide batzuekin eta segizioko zaldun batzuekin. Bertan erabaki zuten euren Altzoko monasterio pribatu txiki hau gaur egun Hueskako herrialdean dagoen San Juan de la Peñako zenobio handiari ematea. Hueskako pergamino hura historian Gipuzkoan sinatutako lehendabiziko dokumentua izateaz gain, lurralde horren izena biltzen duen lehen idatzietako bat ere bada. Ipuzkoa, gerik gabe. Era berean, Tolosaldeko paisaia pixka bat deskribatu eta eskualdeko baserri zaharrenen izenak ematen dizkigun historiako lehendabiziko dokumentua da. Ezeiza, Zuaznabar, Artzadun, Areiznabar, edota Berazibia baserriek beste batzuen artean, gaur egun bizitoki izaten jarraitzen dute, eta orduan Altzoko monasterioaren mendekoak ziren. Antza denez, sagarren ekoizpena izaten zen haien espezialitatea. Manzaneto edo sagardiak behin da berriro agertzen dira Gipuzkoako lehendabiziko dokumentu honetan. Lurtxiro honek eman zezakeen fruta bakarra sagarra bazen, pentsatu beharko dugu sagardo modukoa edo sagarrez egindako edari irakina edaten zutela. Baina seguruenik fruta birrinduz eta urez egindako pitxarraren bat izango zen. Halere, monasterioek Gipuzkoari abedolare handien teknologia eman ziotela ere uste dugu. Haiek Ebro Araneko hiri erromatar esklabistetan ikasi zituzten eta xehetasun osoz marraztu zituzten 10. mendeko euren liburuetan. Uste dudana egia bada eta monasterioak gaur egungo zagardoaren arbazoak izan baziren, kontuan hartuta zenbat maite ditugun Gipuzkoako zagardotegiak, monjekin dugun zor historikoa ordaintzeko modurik ez dago. Monje kristauak azeta bakarti moduan Baskoniako hego-ekialdeko mendietan oinarritu ziren lehendabizi. Baina bizi ziren artean beren ereduzko santutasunak gerora monasterioak sortuko zituzten jarraitzaileak ekarri zituen. Monasterio horiek kultura arloko trukerako leku aktiboak izan ziren, eta hala eragin handia izan zuten euskaldunen kulturan. Gainera, haien eragin eremua Baskoniako lurralde osora hedatzen zen. 10. mendean, Iruñeko erreginek eta Baskoniako jaun eta andre handien familiek biderkatu egin zituzten era guztietako 10 monasterio, beren lurraldea hobeto gobernatzeko. Paradoxa moduan, 1000. urtea iritzi zenean, monasterio txiki familiarrak ez ziren gehiago ugaritu. Gaur egun Kluniko abadiari bizita eginda zail egiten zaigu irudikatzea nolakoa izango zen monasterio hau 11. mendearen erdialdera. Rodolfo Buruzoila eta Odilon abate handia bertan bizi zirenean. Europan, 1000. urtearen ostean gertatu zena, emozioz beterik kontatu zigun Kluniko San Petri abadian, Frantziako Burgundian, bizi izan zen fraide batek, Rodolfo Buruzoila deituak. Baskonian ez dugu antzeko lekukorik, baina pentsa dezakegu Euskal fraide burutsuenak bat zetozela haren hitzekin.
honako hau idatzi zuen. 1000. urtetik 3 urtera, lurrazal ia osoan elizetako basilikak berritu egin zituzten. Artean, gehienak ederrak izan eta berrikuntza beharrik espazuten ere. Itxuraz, kristau jendea deman zebilen nork elizarik ederrena eraikiko. Era berean, zail egiten zaigu pentsatzea, nolakoa izango zen 12. mendean eraikitzen amaitu zuten abade basilika erromaniko handiaren tamaina. 180 metroko luzera zuen, Konpostelako Santiagoko katedralaren bikoitza, eta munduko elizarik handiena izan zen. Baina Clunico San Petri, Frantziako iraultzak suntsitu zuen, haren hondakinak lehergailu zapurtu zituzten eta harrobiko harrimerke moduan erabili zituzten. Gaur egun, albo bateko dorrea eta gurutzaduraren zati txiki bat besterik ez da geratu, elizaaren oparotasun garaiaren oroitzapen modura. Baina etzen ohikoa monasterioa independente izendatzea kanpoko ezein agintariaren gandik salbuetsita. Erromako aita santuaren autoritatea soilik zuen gainetik. Clunico abadea fraideek eurek aukeratzen zuten eta etzien men egin beharrez gotzainari, ez erregeari, ez da duke fundatzailearen familia feudalari ere. Abade jakitun eta nortasun handikoek zuzendurik, Clunico abadia 11. mendeko Europako erlijio zentroa altsuena bihurtu zen eta San Benediktoren erregelaren arabera bizi zen monasterio sare handi baten buru izan zen. Horrexegatik eraiki zuten monasterio erraldoi hau. Askok ez dakite ordea, Cluny ezin izango zutela eraiki nafar baten doaintza aberatsa gabe. Fernando, Antxo hirugarrena nagusiaren 2. semea izan zen Clunyren babeslea. Iruñeko Fernandok ezkontza legeaz Leongo errege bihurtu zenean, fraide beneditarrei urtero urrezko 1000 txanpon emateko konpromisoa hartu zuen. Ordura arte, sekula ez zuen jaso erlijio ordena batek monarka edo agintari baten gandik halako emaitza eskuzabalik. Hispaniatik iristen ziren doaintza aberats horiek erakusten zuten Pirinioetatik hegoaldera zeuden kristau erresumek gero eta ahalmen handiagoa zutela Europa mailan. Eliza hau eraikitzen amaitu zutenean, mendebaldeko Europako 1200 monasterio baino gehiago Clunico Beneditarren ordenaren mendeko ziren. Haien artean, Baskoniako monasterio guztiak. Aita santuek 11. mendearen erdialdean abiatutako erreforma gregorianoa nagusitu egin zen eta Cluny zen proiektuaren burua Europa guztian. Hala, fraideen eta elizgizonen agintea eta nagusitasun morala berrezarri egin ziren eta gaina hartu zion jaun feudalen bortizkeria baldarrari. Hori lortzeko, jainkoaren gizonak garbi geratu ziren euren antzinako akatsetatik, batez ere sexuari uko eginda, eta hein txikiago batean aberastasunaren tentazioari ere uko eginda. Beneditarren ametsaren eraginez, milaka eliza erromaniko eder eraiki zituzten eta betiko aldatu zen mendebaldeko Europako paisaia. Baina horixe besterik etzen izan, amets labur bat. Eta 12. mendean apurtzen hasi zen. Hementxe, Jazetaneko Pirinio aurreko leizezulo eremutar batzuetan sortu zuen Antxo hirugarrena Gartzaitzek erresumako lehendabiziko monasterio beneditarra. 1025. urteko udaberria zen. Eta hementxe bertan, San Juan de la Peñan, haren biloba Antxo Ramiritz Aragoikoak ezarri zuen lehendabizikoz Clunico monjeen ordena erreformatua, 1071. urtean. San Juan de la Peña plan antolatu baten aitzindaria izan zen. 1032. urtean, erregeak Leireko monasterioa ere beneditar bihurtu zuen, eta hurrengo urtean gauza bera egin zuen Iratzeko monasterioarekin. Gauza bera gertatu zen Don Emiliaga Kukulakoarekin. Erresumako monasterio handi guztiek jarraitu behar zioten San Benediktori, eta horrela aberastu ahal izango ziren erregearen doaintzei esker.
Bitartean, monasterio txiki guztiak desagertzera kondenaturik zeuden edo bestela landa eremuko parrokia txikiak izatera pasatuko ziren abadia handiei zergak ordainduta. Berritutako monasterio handien domeinuak zabalak ziren, naiz eta barreiatuta zeuden Nafar jaun handiek Baskoniako edozein bazterretan kokatuta zeuden lurrak ematen baitzizkieten. Itsasoko arkaitza, Matxitxakoko itsasadarretik mendebaldera kokatua, Aragoiko monasterioaren izen berarekin bataiatu zuten, San Juan de la Peña. Gaur egun ordea, Gaztelugatxeko Doniane izenez ezagutzen dugu, denbora tarte labur batean gaztelu bat egon baitzen bertan. Gaztelua, hatxaren gainean. Bizkaiko jaunak, arkaitzorren jabe partikularrak, alaxe hitz egiten zuen bere jabegoaz. Ene monasterio bat Bizkaian, Santus Joanes de Pena esaten diotena, eta itsasbazterrean, lehorrean dagoena, Bakio esaten dioten lurraldean. Gloria in excelsis Deum, et in terra San Juan de la Peñako kronikak dio, 1071ko martxoaren 22an, asteazkenean, fraideek lehen eta 3. orduak Toledoko errituaren arabera abestu zituztela, beti egin izan zuten moduan. Baina eguerdian, 6. ordua, erromatar erara egin zutela, eta hortik aurrera Erromako legearen eta liturgiaren arabera jardun zutela, gaur arte. Alaxe nagusitu zen era simbolikoan Erdi Aroko Elizaren erreforma. Erritu nazionalak amaitu egin ziren, eta katoliko guztiek, Baskoniakoak barne, Aita Santuaren aginte gorenaren pean elkarturik otoitz bera egiten zuten, kantu bera abesten zuten, eta arte bera partekatzen zuten, arte erromanikoa. Europako lehenengo arte unibertsala erromatar imperioa galdu zenetik. Arte erabat kristaua, naiz eta Erromako mundu klasikoaren arkua, karrizko ganga eta eskulturaren aldeko autua berreskuratzen zuen. Hain zuzen, horrexegaitik deitzen diogu erromanikoa. Arte erromanikoa lehenengo hizkera kristau bateratua izan zen. Bidaiari batek aukera izango zuen Eskoziatik Siziliara edota Hungariatik Portugalera joan eta beti etxean bezala sentitzeko, leku guztietan irudi berberak ikusten zituelako etengabe. Baziren nera askotako nabardurak eta aldaerak, lekuan lekukoak, baina denak ziren ulertzeko modukoak. Adibide bat jarriko dizuet klaustroko kapitel hautsi hau hartuta. Hemen, landare eksotikoen lorategi honen erdian, gizon heldua, bizarduna eta erabat biluzik dagoena ikusten dugu. Begiak neurrigabe zabalduta dauzka eta eskuin eskua zeltzen dio eztarriari, ezkerrarekin genitalak estaltzen dituen bitartean, naiz eta jada mahatsondo baten nostoarekin estaliak dauden. Alaxe sentitzen ziren Erdi Aroko gizon eta emakumeak, biluzik jainkoaren aurrean, erruduntasun konplexuarekin, zikin bekatu egiteagetik eta beldurtuta zigorraren aurrean, eta paradizutik eta zoriontasunetik egotziak ziren sentipenarekin, merezi etzituztelako. Leireko monasterioa da Baskoniako lehendabiziko arkitektura erromanikoa. Kripta lan basati eta boteretsua da lurraren malda gainditzeko eraikia, giro astun eta itogarria duen espazioa. Zalantzari gabe, arkitektoa ausart eta irudimentsu batek egindakoa, baina oraindik ere ezagutza tekniko gutxi zuen eta akats asko egin zituen. Antxo hirugarrena nagusia erregearen gogoko monasterioa izan zen, eta diotenez, nire erresumaren erdigunea eta bihotza esaten zion, baina sekula ez zuen amaituta ikusi, eta horrexegatik ezin izan zuten bertan lurperatu. Burgosko oinakoan baizik, haren emazte Munia erreginaren eraginez. Leireko portada hau oso landu ina da, baina aitortu beharra dago ez duela aparteko kalitate artistikorik.
Eskultore tailer ibiltari batek egin zuen eta Konpostelako Santiagon eta Oksitaniako Tolosan ikusitako ereduak eta gaiak errepikatzen zituzten. Baina liburu irekia da. Bertan, irudien bidez azaltzen dituelako monjeek kristau fededunak esteko zerabiltzaten oinarrizko 3 kontzeptu. Honako 3 hauek dira. Lehenengoa, Kristo salbatzailearen eta haren apostoluen garrantzia. Bigarrena, azken judizioko mehatzua, bizioak eta bekatuak zigortzea. Eta 3. Tokiko santuen eta monjeen otoitzak ezinbesteko bitartekaritza kondenatik libre gelditzen laguntzeko. Hemen, fraide mozkorti bat dugu eta 2 botilatatik aldi berean ari da edaten. San Benediktoren erregelak baimentzen zuen fraide bakoitzak egunean litro bat ardoren herena edatea, eta bai 2 heren ere, bero izan eta lan egin behar bazuten, baina kondenatu egiten zuen neurrigabeko mozkorkeria. Beherago berriz, gizon zeken bat aurkituko dugu, makur eginda, bizkarretatik zintzilik duen urrezko txamponen zaku handi baten pisuagatik. Pisu astun horrek infernuko zulora bidaliko du. Eta hemen, emakume lizun bat, ilea datxa askatu eta izterrak zabalik dauzkana, gizonezkoei haragizko plazerean murgiltzera bultzatzeko. Diruarekiko maitasuna salbuetxita, edonor eror zitekeen beste bekatuetan, baita fraideak eurak ere. Esku-eskura zuten plazeraren bekatuak ziren. Sexuan provokazioa eragiten duen emakumearen irudia ehunka eliza erromanikotan errepikatzen da, Estibalizko Andre Mariaren monasterioko honetan adibidez. Dirudienez, emakumeak adatza solte eramateak, belo edo zapi bidez estali gabe, sekulako excitazioa eragiten zien gizonezko helduei. Fraideek gutxienez hala pentsatzen zuten. Oraintzu arte, adatz solteko emakumea adiera promiskuaren edo emagalduaren sinonimo izan dira. Hori zela eta gure amonek eta gaur egun ere mojek arreta handiz estaltzen zuten hilea. Erreforma Gregorianoan moralaren ardatzetako bat erlijio gizonek bizimodu garbi eta ezkontzari gabea izatea zen, hau da, emakumeekin harremanik izan gabekoa. Zaila izan zen Hispaniako iparreko fraideak horretaz konbentzitzea, baina 11. mendeko azken herenetik aurrera, fraideak konprometitu egiten ziren euren egoeraren araberako bizimodua egitera. Estibalitzen historian garrantzi handikoa da Maria López. Diego López lehenengoa Arokoa Bizkaiko jaunaren eta Naiarako tenentearen iloba. Maria López emakume aberats eta altzua izan zen. 1128 urtean, Naiarako Andre Mariako Erriosako prioreriko Kluniko fraidei eman zien monasterio hau. Arrazoizkoa ematen du esatea Maria Lópezen emaitza horri esker, hasi zela Baskoniako mendebaldean Kluniko arte erromanikoaren estilo berezi baten edapena, eta hari Euskal Erromanikoa deitu izan zaio. Etzen berehalako ondorioa izan, baina Maria Lópezen emaitzak kultur transmisiorako katea sortu zuen, eta beraz, era askotako artelanak egin ziren 12. mendearen amaieran. Horren lekuko ditugu zutabe hauek, lauak izan beharrean, lorez eta zizelkatzeko abilezia handia eta pazientzia behar dituzten lotura korapilatuz apaindurik baitaude. Arabako eta Bizkaiko Euskal Erromanikoaren bereizgarria dira eta seguruenik Klunitik datoz. Desagertutako abadiaren klaustroko zutabeen, ateen eta lehioen bila etorri gara. Egiaztatu nahi dugu, ote duten antzik, Estibalizko monasteriokoekin eta beste Euskal Eliza Erromanikokoekin. Eta bai, Kluniko ate nagusiaren lehenengo zutabea,
Euskal Herrian daudenak bezalakoa da, berdin-berdina. Bai, hala da. Hemengo dekorazio batzuek antz handia dute gureekin. Ardatza saskibatean duten zutabeak, soka lotuak eta loreak dituzten estalkiak, eta kapitel horiek ere oso antzekoak dira. Alde nagusia, denbora da. Kluniko abadiako hauek 1130an egingo ziren seguruenik, eta gureak 1180an edo beranduago hasi ziren Arabara eta Bizkaira iristen. 50 urte geroago, eta kasu askotan 1200 aurrera. Beti ere estibalitzen bitartez. Guk kopiatu egin genuen moda hau Clunin eta Burgundia osoan gainbeheran zegoenean. Garbi dago Euskal Eliza erromanikoak egiten zituzten artisauek sekula ez zituztela ikusi Cluniko abadia. Berandu izan bazen ere, Cluniko fraideen ahotsaren oihartzun urrunak Baskoniako herriska txikienetara ere iritsi zen. Hemengo hau bezalaxe, Fruizko Salvatore parrokia. Baina ez ziren Burgundiako erromanikoaren forma ederrak eta modak bakarrik iritsi. Haiekin batera, kristau gizartearen erreformaren ideiak ere iritsi ziren. Eta garai hartan ideiak irudien bidez adierazten zituzten. Hemengo hauek bezalaxe. Hemen ditugu bi gerlari feudal zaldiaren gainean, nor baino nor gehiago, ezpata eskuetan dutela. Erliebe xehea da, baina bien artean sotana luzeko gizonezko bat ere ikus dezakegu, fraide edo apaiz, eta haien besoei heltzen die. Bortizkeria feudala gelditu eta jainkoaren bakea inposatzen ari da. Erreforma Gregorianoa abiatzen ari zela, Cluniko Odilon abadeak 11. mendearen erdialdera egin zituen proposamen ausartenetako bat, gerlari feudalen joera bortitzak apaldu edota gutxienez bideratzea izan zen. Gure historiako aldi odoltsua izan zen garaiura. Familia nobleek, Nafarroako errege familia barne, elkarren aurka borroka egiten ematen zuten bizitza. Horretarako, lurrak, gazteluak eta biztanleen etxeak suntsituz. Cluniko abadeari bururatu zitzaion, gerra amaiezin haren kalteak murrizteko aukera zegoela, jainkoari irain egin gabe borrokan aritzeko egunei eta lekuei muga jarrita. Debeku horiei, jainkoaren bakea edo jaunaren tregua esan zitzaien. Eta Fruizko Elizako kapitelean daude kontaturik, Cluniko monasterioan Odilon abadeak aldarrikatu eta handik 150 urtera. Bake proposamen horri, fraideen beste kontu askori bezalaxe inorketzion kasurik egin. Gerlari feudalek jarraitu zuten elkarriltzen eta egunetik egunera bortitzako gainera. Fraideek jarraitu zuten aberasten eta jabetzak pilatzen arima bekatariak salbatzeko otoitz egitea aitzakitzat jarrita. Nobleek jarraitu zuten elizez eta monasterioez jabetzen euren negozio pribatua balitz bezala apaizak eta abadeak kenduz eta jarriz, haien komenentziaren arabera. Eta herrisketako apaizek, batez ere Baskonian, jarraitu zuten uko egin gabe emakumeekin harreman sexualak izan eta umeak ekartzeari. Jakina, ezkontzaren sakramentutik kanpo izan arren. Erreformak lortu zituen arrakasta bakarrak arte erromanikoa, kantu gregorianoa eta fraiden euren barne bizitzaren aldaketarako desira izan ziren. Hementxe bertan gertatu zen, Frantziako, Burgundiako baso utz eta zingiratzu hauetan. 1088 urteko egun batean, Molesmezko Robertok zuzendutako monje talde txiki batek desertatu egin zuen, ahalik eta xaloen bizitzeko asmotan. Behin, Bernat izeneko zaldun gazte bat iritsi zen bide honetatik eta berarekin 30 bat gazte, eskualdeko familia honenetako semeak. Bat egin nahi zuten fraide txiroekin, eta hain ziren txiroak
habitu zuriak janzten baizituzten, ardien artile naturala tindatuz dirurik ez xahutzeko, naiz eta lanerako amantalak edo eskapularioak ilunak ziren. Gazte gogo bero horiek, karisma handiko Bernard Clairvauxoa buru zutela, lekuaren izena hartu zuen ordena monastiko berri baten sortzaileak izan ziren, Zister ordena. Gaur egun ezagutzen dugun zito, ez da 12. mendean izan zenaren itzala ere. Ondo antolatuta zeuden monje langile haiek Europako erdiaroko nekazaritza irauli egin zuten. Zisterreko fraideek asmatu zuten baserri eta bihitegi ereduak eragin zuzena izan zuen seguruenik gaur egungo euskal baserriaren sorkuntzan. Hori dena ordea bizitza espirituala, liturgiarekiko maitasuna eta eliz zotoitzeko kantua ahaztu gabe. Baskoniako hegoaldea Zisterren aitzindaria izan zen Hispanian. Zisterreko lehendabiziko monasterioak goiz iritsi ziren Nafarroara. Fitero, 1145 eta Oliba, 1149. Zisterreko fraideen etorrerak iraultza ekarri zuen lurralde hauetako espiritu, gizarte, ekonomia eta artearen arloetan. Olibako abadia, Fiteroko monasterioa aitzindariaren baserri moduan sortu zen, baina laster burujabe egin eta gaur egun Baskoniako Zisterretxen nagusia da. Bertran Nabadeak eman zion bultzada nagusia 12. mendeko 60ko hamarkadan monasterio berria eraikitzen hasita. Zisterreko monasterioa kristau esperientzia monastikoaren gailurra zen, hainbat mendez probak eta akatsak egiten arituta gero. Hala, fraide zurien monasterio berrietan errotik moztu ziren herri ez jakina entretenitu eta kluniko fraide beltzek arrakasta zedatu zituzten artista erromanikoen fantasia irrigarriak. Monasterioa margoz eta eskulturaz apaintzea debekatu zuten, leihoetako koloretako beirak debekatu egin ziren, harrizko kanpandorre altuak eraikitzea debekatu zuten, eta lur eta zoladura apaingarriak ere debekatzera iritsi ziren. Haien ordez, arkitektura zaindua eta harmoniaz betea sortu zen, lerro sinpletakoa, eraikuntza kalitate bikainekoa eta etzegoen ezer faltan, ez soberan ere. Kanpoko mundutik aparte bizitzeko ezeren beharrik etzegoen. Garai berritu haietan, Baskoniako kristau gizarteak etzeukan interesik latinez zotoitz egiten zuten azteta bakarti eta isilekiko. Jendeak nahiago zituen hiriko fraideak bertako hizkuntzan hunkiduraz betetako predikuak egiten zituztenak, erromantzean eta oso laster bai euskaraz ere. Euskal fraideak ez dira desagertu oraindik. Haien urrats leunak eta ahots susurlariak entzuten dira gaur egun Baskoniako monasterioetako klaustroetan. Zenarruzako abadia berrituan adibidez, mendetan eta mendetan galbidean erori eta azkenean utzia izan ondoren, berriz ere jaso ditu biztanle berriak Bizkaiko gotzainaren berariazko desioagatik eta gaur egun kontemplazio fraideen komunitate bat bizira bertan. Zisterko fraide zuriak dira Nafarroako Oliba etxetik etorriak. Haien gaur egungo bokazioari eta bizipenei esker, gure artean orain dela 1000 urte baino gehiago hasi zen kate bat osatu dute. Baskonia kristau hartan mojek ziren maila intelektualean garai hartako pertsona jantzi bakarrak. Antzinako liburuak irakurtzeko gai ziren eta latina naiz eta euren ama hizkuntza idazten zekiten bakarrak. Haiek zabaldu zuten kristau komunitate moduan bat egindako Europaren ahotsa. Baina ahots unibertsalari lehendabiziko aldiz erantzi zizkioten haien ama hizkuntzatik hartutako hitzak, euskarazko hitzak. Fraideen mendetako historia argi ilunez beteta dago.
bikainak izan ziren arteetan, letretan eta printzeen favorea eskuratzeko lanetan. Baina arrakastak gehiegi aldarazi zituen. Aberats eta boteretsuen aldeko bihurtu zituen monasterioak eta gutxi batzuek bakarrik egin zioten uko munduari euren bizitza jainkoari bakarrik kontsakratzeko. Haien ondare materialaren balioa ezin da neurtu, baina zalantzari gabe, fraide haiek nahiago izan zuten guk euren ondare espirituala estimatzea,